bueno, hori dago bilpila, ezta? Bai. Abagaztila repuesto. Baina igual, kamara karketan da bitera, ezta? Bale, bai, izango da, Kamarak holan kargatzen da bateria? Dagoen bezala kargatzen da? Bai, bai. Bale. Ajuste de emisión. Eta hemen. Bueno, ya está. Que no transmite la hostia. A ver. Ez da transmititzen nahi. Bueno, ez utziko dugu. Hemen, claro, kontraseina eta jarrita daude beste momentu batzutatik. Hemen ja... Cuenta conectada? Bai. Baina, ¿por qué no? Da konfigurazioa da. Eta berrik dute? Audio Jungle. Audio Jungle.